Bueno, hementxe gaude Ormaiztegin, ez zuzen ere, Ormaiztegiko semeetako batekin, eta txirrindularitzaren World Tour egutegiko lehenengo proba batean, Tour Underdown Australiako proban, laugarren gelditu den Jon Izagirrerekin. Jon, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, zemuz geha. Ba, ondo, gustura. Ja, baina etxea jauta, ja, gustura. Viaje luzea izan da, ez? Australia ez da bate gertu, ez? Bai, egia esan nahiko luzea izan da, baina bueno, olako maitza batekin gustu etortzen zea etxealdea ez. Aipatu dut, ez? Laugarren, Tour Underdown proban, Australiako proban, denboraldiko lehenengo proba, eta hasieratzen jo, pentsatzen dut. Bai, bueno, helburutako bat zala, ez dakit esan, baina egia esan fuerte hasteko asmoa genduken, eta bueno, hori, lehenengo lasterketa izaki, hasieran duda asko dauzkezu nola egongo zean, eta hori, bueno, azkenen dana ondo atera zaigu bai anaia eta bai nahi, bio lehenengo hamarretan sartu izan geha, eta oso pozik ez emaitza horrekin. Zer suposatzen dut zuretzako denboraldia ondo hasi izanak? Ez dakit, morala ematen dizu eta indarra ematen dizu, gauzak ondo egiten aizale ikusten duzu eta aurrea seitzeko indar hori ematen dizu, ez? Eta hori hurrengo lasterketak gogokin hartzeko indar hori. Aipatu duzu, Jon, topera prestatu zenutela zuen burua. Ez da, horrek usten zenuten hain txapelketa, hain itzuli ona egitea? Bai, egia esan, azkenean, lehen esan duten bezala duda hori dauzkezu, lehenengo lasterketa izan da, genekin negun lanak ondo egin genitula bai anaiak eta bainik, baina hori lehenengo lasterketako duda hori gordauzkazu, eta bueno, anaia ere laugarren lasterketa zeuken, Tour Down Under hau, laugarren aldiz korritzen zuen, eta bera bazekin horreko ekitalditan ze maila oten zan, ez? Eta, bueno, esperantza genduken ondo ibiltzea, baina ez, igual realistak izan da, igual egon gintezkela lehenengo hamarretan, edo hortik kanpo ere bai egon gintezkela, ez. Preparazioa hor goian aritzekoa zen, edo lehenengo proba zela kontutan hartuta? Bai, hori zen asmoa, ez. Lehenengo hamarretan sartze hori, lehen esan duten bezala, eta preparazio sakona eman dugu negu honetan, ez. Taldearekin eta gure kasare bai jetxi izan du geha Benidorm aldea, guraldi honan bila, eta nik uste hori nabaritu dela, ez. Bueno, zer moz ikusi zure burua eta taldea ere ze itxura hartu diozu? Ondo ikusi dut, ez. Taldeak asko lagundu gaitu, taldekidek asko lagundu gaituzte, bai anai eta bainei lasterketan zehar, etapa guztietan gure ondone ondie, eta egizan eskertzekoa da, ez. Lasterketan tentsioko momentu asko ondie, eta gure ondone ondie, eta azkeneko etapan bai momentu baten gure postue arriskun ikusi genuen momentu batzutan bai, gure ondone ontzien eta azkenen salbatu genuen, ez, eta egizan eskertzeko lan egin dute. Sentsazio onak beraz, lehenengo proba honetan, hala ere, Australiak beroa ere badu garai honetan, han udara delako, eta esan didazulen, 40 gradutik gorako temperaturak izan dituzuela, ez? Bai, guztiz ezberdina da, ez, hemen negutik jungea, hango uda, ez, eta hori, temperaturak normalen ez di oso altuk izaten, 30 gradu inguru buelta hortan ibiltzen die, baina egun pare batzutan egin izan digu 40 gradutik gorako maksimak, ez, eta gorputzak hori ere bai nabaritzen du, eta nik bereziki etapa baten, 3. etapan egizan nahiko sufritu nuen azkeneko kilometrotan, deshidratazio puntxu batekin iritsi nintzen, eta azkeneko kilometroetan pixkat kalambre batzukin iritsi nintzen, baina azkenen libratu genuen. Nola rekuperatzen da hori hurrengo gunenako? Likido eran da, ez da besterik. Azken aurten preparazio aldetik prestakuntza aldetik preparadore fisiko berri bat daukegu, eta beak erakusten digu, erakustien edo bidea erakusten digu, hidratazio alde hori oso garrantzitsua dela, eta holako kasutan hidratazioa oso garrantzitsua dela, ez, eta deshidratatuta iristen zen etapa horietan, etapa amaitu bezain pronto, hidratatzen hasi barrako zula. Probako lasterketako gauzak gorrenak kaso erorik hori, ez? Astarloza eta konpainia, Mikel Astarloza eta konpainia erori egin ziren hortan. Ez da larririk ez ala ere, ez? Ez larri izan. Bigarren etapa hortan bai Oroz eta bai Astarloza erorikoa izan zuten tamalez, eta Astarlozai 7 puntu eman zizkioten Euskal Ondon, baina hautsirik eta ez duten izan,
eta bueno, jarraitzea gertu zuten lasterketan. Bueno, Jon, lehenengo lasterketa honetan zer deitu dizu atentzioa, ezarki harritu bazaitu, esan nahi dut taldeak nola ikusi duzu gainontzekoak, beste txirrindulariak, irabazi duen adibidez ere, Schleiter hau askorentzako hau izango zen bere aurkezpen txartela, ez? 23 urterekin Holandarra, zu ezagutzen zenuen lehenagotik. Bai, nik ezagutzen nuen, jende askok igual ez zaio oso zan egingo, baina bueno, nire adinekoa da, nire adekoa da, eta nik ja banekin ze kirol maila zeuken, eta hauntza iritsi ginenen eta selkapena ikusi genuen ze korredore korritzen zuten ikusi genuen, azkenen gutxi gora bakitzu zein dijo zen disputatzea eta zein ez, eta gu uste guk egindako ikuspenen barrun sartzen zela hori danak ez, eta sorpresa bat izan daike askontza, baina igual harritu ninduna zen favorito nagusia nik uste Simon Gerrans zala, Australiako semea eta lehen urteko garaia, baina berak esan zuenez alergiak arazo batzuk izan zituen etapa askotan eta ezin izan zen disputatu itzuli, baina gero Ullungako etapa horretan kendu zen arantza hori ez. Jon, zure hirugarren denboraldia da Euskadin, zer espero duzu denboraldia honetan? Ez dakit. Ez dut ezer eskatzen, ez dut ezer espero, nik gustatzen zaik pasoz paso gutea. Ez dut aurrea ez zaik gustatzen behitzea, nahi goget epe luzea ez zaik gustatzen behitzea, nahi goget helburuk motzen lotzea, aurrengo lasterketan buru bela errejarri, aurrengoa Mediterraneoko itzule izango da, eta nik espero dutena da nire maila ematea, ez. Sorte aldetik, sorte txarrik ez izatea, erorketa, lesioak edo gaixotasuna diela medio, espero du dana ondo juteaz. Zure progresio baina arte oso azkar ezaten ari da, ez? Epatu dugu hirugarren denboraldia, iaz Giroko etapa bat irabazi zenuen, Asturiasko itzuliko beste bat, progresio azkarra daramazu oraingoz, ez? Azkarra hozakit, baina... 23-24 urterekin txirrindularitzan oso gazte zera oraindik. Nik gazte ikusten ez bintzet. Egia esan, progresioa ematea dela nik uste garrantzitsua. Nik beti izan dut, progresio hori mantentzea hori dela garrantzitsua, ez? Zure burue urtez urte hobeto ikustea eta hobeto sentitze hori zure gorputze urtez urte gehiago ezautzen duzu eta hori da nik uste garrantzitsuna, ez? Ez estankatzea toki baten edo progresio hori mantentzea eta nik ikusten dut urtez urte hobeto ainezela ikusten eta mundu honetan hobeto ainezela integratzen eta nire gorputzere hobeto ezagutzen dudala eta espero dut jarraitzea. Beraz helburu finkorik oraindik ez, pixanaka joan, aurtengo denboraldian. Hori da, egia esan kalendario aldetik aurten oso kalendario ona dauket, batu garen zuen. Egutegiak gutxi gora bera esan dizkizuete, Gortzarez de Galdean eta gainontzeko teknikariek esan dizkizuete bakoitzari txirrindulari bakoitzari ze egutegi egingo duzuen gutxi gora bera, lesiorik eta ez da gertatzen behintzat, eta oso egutegi polita daukazu, ez? Egia esan konzentrazioan esan zigun Kaldeono gutxi gora denoi ze lasterketa izango nituen aurten eta egia esan nire personalki kalendarioa asko gustatzen zait eta hori World Tourreko lasterketa asko dauzket, Paris-Niza, Euskal Herriko itzulie, Ardenetako klasikak eta Tourre ere bai, itzulia honditan Tourre ere sartu dit eta ilusioekin hartzen dut ez, denboraldi hau eta gogutsu hartzen dut ez, erreto moduko bat edo ikusten dut eta hori gogokin. Tourra petxatzen dut guztietan ilusio gehien egingo duzuna dela ez? Bai, esan aurreko urtean giroa korritu nuen, asko gustatu zitzaian eta oso emaitza politxekin etorri nintzen etxea, baina badakizu turre da eta burun neuken lasterketa bazan eta komentatu nion Igorri gustatuko litzaiak aurten turra korritzea eta azkenen korte hortan sartu dit edo lehenengo selekzio hortan sartu dit eta gustoa dana ondo atatzen da. Hortaz aparte, kalendarioaz aparte, zer esan dizu González de Galdonak aurten zerbait esan badizu, zer espero duzu handik? Egia esan lasaitasuna, ez dit presio aldetik, ez dit asko presionatu ez. Gehien bat Australia joan bar ginen ene bai, bilera txiki bat edo hitz batzuk esan zigun eta igual nabaritzen zigulako bainei igual presio puntxu hori jartzen diola gure buruei zerbait egin beharra geneukan horrekin
baina, bueno, ba, egia esan ez zit ezer, bueno, ba, lasaioteko, eta, bueno, oraindik gazte naizela, baina, bueno, ba, bideo honen nijola, eta presio aldetik nik ez dut nabaritu exigentzia handirik eman didanik, eta hori eskertzeko da. Esan zuen presentazioan, bai, txirrindulari batzuk izenik izan gai, izen batzuk aipatu zituen, aurrera pausoa ematea espero zuela, ez? Zu horien artean izango zara noski, etorkizun handiko mutia zarelako, horrek ez duzu presio gehiago edo ardura gehiago sentiarazten? Ez, nik uste bidea dela, hori pasabarreko gauza bat dela, ez? Ba, bueno, ni goendik gazte ikusten naiz, eta ikusten dugu goendik aspektu askotan hobetzeko aukera dauketela, ez? Eta bueno, urte pasala hobetzen jutea espero dut, eta ikusiko dugu, ez? Hurrengo urteetan nola juten da, gauza. Lehen galdetu dizut zure helburu pertsonalen inguruan, eta orain taldearen helburuen inguruan galdetuko dizut. Zeintzuk dira taldearen helburu nagusiak? Lehenengoa, lehenbizikoa, ez? Pentsatzen dut, maila mantentzea eta puntuak lortzea horre usteko, ez? Behin da berriz azpimarratu digute taldekoak, helburu nagusia urtengoa, urte hauetakoa behintzat, eta urtengoa bereziki hori dela World Tour maila honetan mantentzeaz. Eta hortik aparte, eskatu digutena da talde guztioi orokorren, talde honek eukidon zen hori, burrukalari zen hori mantentzea, eta hori hemengo lasterketetan gehien bat Euskarriko Itzulin eta Donostiko Klasikan, eta hemen hemen etxeko talde izaki gustatuko litzaidekela hori horra aurren ibiltzea eta hori dena. Baina gehien bat hori, World Tourren mantentze hori eta filosofi hori, nahiz eta pixka aldatu den kanpotarrak etorri delako hori, baina borrokalari zen hori mantentzeko, ez. Asko hitz egin da horretaz, ez? Azken hilabete hauetan zehar asko hitz egin da filosofia horren inguruan, lehenengo aldiz atzerritarrak izan direlako Euskaltel Euskadin. Zer iritzi duzuzuk hor, Jon? Bai, egia esan nahiko aldaketa handia izan zen, ez? Urte asko izan da, 18 edo 19 urte izan da filosofia berdinekin, Euskal txirrindulari arrobiko filosofia horrekin, eta momentu dutitik bestea dena aldatu da, eta nik uste ez dakit nola esan, baina azkenen maila honetan mantendu nahi baldin bagenuen, egin beharreko mugimendu bat zen, ez? Puntu behar genitun eta puntu kanpoan zeuden, eta filosofia aldaketa horrek hori ekarri du, ez? Eta tamalez gure taldeki asko, etxeko taldeki asko, lagun asko, asko edo batzuk taldetik alde behar izan dute, eta hori da tamalena, baina kirola hola da, eta horra hartu bat da. Lehentasunak ezarri behar dira, ez? Bai. Eta zer moduz taldekide berriekin? Ondo, guain arte ez dugu hartu eman hondik izan, hori presentazio egunean eta lehenengo konzentrazio egunean bakarrik, eta egia esan, lehenengo ikuspegi ona izan da, ez? Nahiko jende sinplea ematen du, jatorra, eta hori. Nei tokatu zitzaidan presentazio honen marrokiarrakin, tarikekin, logelan, eta ez dakit, kariño berezi hola hartu diot, pertsona beste kultura batetik dator, beste erlijio bat dauka, eta beste bizipen batzu dauzka, eta ez dakit, berarekin gelan, hori, kariño berezi hartu nion, ez? Konektatu duzu, Bai, ez dakit, pertsona oso sano ematen du. Eta amaitzen goaz, amaitu baino lehen, eta ez duzu erantzun nahi, ez duzu mutura sartu nahi, baina galetuko dizut, zer iritzi duzun Armstrongen inguruan gertatuen guztionetaz, orain Operazion Puertoren guztia, ez? Azkenean dena sare, ez da kasu bera, baina sare barruaren baitan sartu genezake, zer iruditzen zaizu? Ez dakit, noiz garbituko aldau dena? Hoxe esaten nik nire burui bai. Ni gaztean nahi gondi, baina urtero atatzen dira horrelako kasuak, edo doping kasuak, edo horrelako aferak, eta ikusten da txirrindularitza zulo baten daula sartuta, eta ematen donen jazin dela bera goroi, goendik zulo eta gehoz da hondigo egiten da, ez? Eta tristea da, ez? Maite duzun kirola hola lokatzetan sartute ikustea tamalgarria da, ez? Baina zuk esan duzun bezala, Armstrongen afera horrek sekulako bume izan do, izan zanagatik, eta personalki, nik beti admiratu izan dut, baina ikusi da, ez dakit, beste garai batzu ziala,
ez dakit, nik garai horik ez ditut bizi izan, eta bueno, nik aurrera bitzen dut. Bai, zalantzari gabe eta gauza asko gira ez dakizkigunak, eta orain nire iritzia emango dut, bakiz jendera izabila importa, baina ez zaizu iruditzen bere bila joan dira, esan duzu, garai hori beste bat zen, eta hor bera bezain implikatuta dengo ziren beste bat txirrindulari eta txirrindulari ez zirenak, badiru bere bila joan direla, ez? Hori da, zuk esan duzuna. Interes iunen batengatik izango da? Bai, hori da, bere izenagatik edo bere lortu dunagatik, azkenen horre interes asko egongo zian eta horren atzean ez dakit jakizatu zer egongoan, ez? Baina zuk esan duzun bezala horre beste gauza asko ere egongo dira, bai medikoak, bai zuzendariak, bai masagistak, medikoak eta beste hainbat txirrindulari hor sartuta egongo dira, baina bueno, ematen du bera bakarrik gurutzatu dutela, ez? Kruzifikatu dutela. Espero dugu gauza guztiak amaitzea behingoz, ez? Bai txirrindularitzan, bai kirol guztietan. Amaitzeko, Jon, zure epe motzeko erronkak zentzu dira? Pausoz juteaz. Orain aurrengo astean Mediterraneko turrea joango naiz, eta espero dute Tour Down Under hortan hartu duen erritmo txori han mantentzea eta papel ona egiteaz. Jon Izagirre, mila esker gurekin entogatik, eta por cierto, zorionak. Eskerrik asko. Gaur urtetzea delako, eta 24 urterekin zoriontzeko moduan zaudelako. Eskerrik asko, Jon, eta zorte on denboraldirako. Eskerrik asko. Mila esker.